Sare sozialen artean, gustokoena? Twitter. Aurkezpen lanetan, programak edo albistegiak nahiago? Albistegiak. Arratsaldeon, zer moduz? Lanarekin lotuta, izan duzun amets gaiztoren bat? Naizela garaiz iristen platora, eta oso rekurrentea gainera. Edabiden munduan erreferente bat? Ituarte, Jose Ituarte. Sí! Un fan declarado y muy declarado. Zein albiste eman nahiko zenuke datozen egunetan? Ez dakat olako amets arrarorik, ez dut pentsatzen horrelakoetan. Eta zeinekin ematen dugu Edabidok tabarra? Gabarrarekin eta astean behin edozen konturekin, baina azken aldian noski batez ere gabarrarekin. Podcast bat egitekotan, zeri buruz mintzatuko zinateke? Telebistaren munduaren inguruan. Hobby bat, munduak ezagutzen ez duena? Musika, pianoa, reggaea, musika orokorrean. Irundarra zarazu, hondartzara joateko, Hendaia edo Hondarribia? Hendaian bizi naiz orain gainera. Eta alarde giroan murgiltzeko, zein alde zaudezu? Alarde parekidearen alde, betidanik, 11 urte nituenetik, orduan disfilatu bainuen lehenbiziko aldiz. Zein da praktikatu duzun kirolik arraroena? Parkurra, 7 urtez. Parkurra gorputza entrenatzeko metodoa da. Eta etxeko lanen artean, zertan zara zu trebea? Sukaldatzen. Ez dakit nola okurritu zaiten lehenago. Oezko izarak zenbat bat dituzu? Asko. Lotxa ematit esatea, baina 3 astean behin, hilabetean behin, oain udan eta bero datorrenean, gutxiro. Opari bat jaso beharko bazenu orain, zein kapritxo duzu buruan? Nabil reggae munduan orain disko multzo bat erosi nahian, horietako batzuk. Eta dagoeneko etxean duzun kapritxoren bat? Erosin un piano elektroniko bat, daukat telebista handi bat, daukat altaboz batzuk, eta disko mordoa. Zein litxarreria duzu gustoko? Txaskizak, normalak, ez barbakoak. Eta zein gastronomia mota edo errezeta ez duzu berriro ostatu nahi? Egon nintzen Izar Michelin batean, eta oso luzea egin zieten bazkaria. Nahiago dut erretegi batea joan, eta hola bapo bazkaltzea, kutxinaka jatea baino. Zein da hegazkinez egin duzun azken bidaia? Portora. Eta aurtengo udan nora joango zara? Segurazki, urtero joaten naiz Rototomera, reggae festival batea benikasin egiten den abuztuan, area segurazki. Gorrotu duzun zerbait? Ez dute zer gorrotu. Eta zein egoeretan zara zu jasan ezina? Obsesionatzen naiz asko historia batzukin eta personaia batzukin, eta azten naiz irakurtzen pilo bat, eta orduan gertu daukadan guztiari erortzen zaio sekulako txapa normalean bai. Aste barruan libre duzu, zein ordutan joaten zara zuera? Ez oso berandu, 12 aldera. Eta jeiki? Normalean iratzagarroia 7 eta 49 jartzen dut sortzitako irratiko boletina. Gara izaitzeko. Lagunen artean baduzu goitizenik? Sakos. Eta zein da kuadriako kideen artean dagoen goitizenak eta bitxiena? Baia deno daukagu, baina nerea da bitxienetakoa, ze jendea galdetzen du non datorren eta ez dut sekula erantzuten normalean. Eta bukatzeko, aurten Irunen izango dira ekainean Izaro eta Kamela, bakarra aukeratzekotan zeinen kontzertura joango zinateke? Ez dut ez bata ez bestea ondo ezagutzen, baina segurazki uste dut Kamelan hobeto pasatuko nola.